paix à la miña casa. Voy a repetir, pero suscribo totalmente lo que ha dicho Leire hace un momento. Voy a sustituir a Felipe, lo cual me parece un honor, porque es un gran poeta nuestro. Y voy a leer el primero de los poemas que estaba previsto, que empieza con una cita de Spinoza. Dena hartzen du desirak bere baitan, aingeru demonio eta gizaki, kimera, utopia, nahi eta ametsak, isiltasuna hausten duen barrea. Iturri garbitik sortzen den hitza, maitaleen ibilera lasaia, elkarrengandik urruti zeudela uste zutenen beso luzea. Jainkoa eta haren gorabeherak, dialektika, harmonia, xakea, zientzia, konputagailua, erlojua. Infinitua da. Salba daiteke ere, laztan eta agurlarien eskuan, izar ibiltari den begiradan. Para seguir con la presencia de Felipe, yo también voy a leer un poema suyo con todo el cariño. Bakardadearen aurka. Bakardadearen nekea zapuztu, nekearen bakardadeko itzala. Gizakiak galdu du bere ahala, indar gabe gorputza zaio hustu. Besteak gu garela dugu aitortu, eta gu gara besteak bezala. Odol, hezur, haragi, uste apala, elkarrekin dugu mundua sortu. Elkar maitatzea da mirakulu, besarkada estu itsas uhina, poz eta zorionaren makulu. Dena izan nahi eta ezinaren mina, ezertxo ixten ez duen zirkulu, besteekin ere bizitzeko grina. Felipe Juárez.